ote jaialdi berezian. Eta orain, zarradila, aurtengo ote 2005 generazio berria, bandera! Jorge, Leo, Lorena, Sarai, Mercedes, Eva, Cristina, Isabel eta Vanessa, txarra! Zer moduz astea? Ikusi dut zuen artean oso ondo konpondu zaizela. Baina ingelerekin arazo presente egon dira, ezta? Baina lasai, horretako jarri ditugu ingelererako irakasleak. Hau dena utzirik, zaila kasu estena tokia. Abestuko duten kanta, Aimar Belieber. Benetan zoragarria, txalo bero bat! Kaixo denoi, Mercedes, esan beharra daukat Mekano talde itzelarekin oitzeak gustatu zaizula, ezta? Zer dela eta? Akaso txikitan ez zoinen askorik entzungo. Orokorrean ondo, ezta? Guazen arira eta zuekin Los Amantes, txalo bero bat! Ederra kanta, ezta? Jakin ezazuen nire gogoko nahi dela, beraz, hobe duzue ondo kantatu. Gainera, ristori ez dituzte grazia handirik egiten dion. Markatu. Aber, entzun ondo, bihar, arratsaldean, 8:00, Aiartu, Mercedes, ikusi denak. Bale? Nahi duzue mobil ederra hau Sonic Edison hau? Barreza duzue, sartu www.bbva.com joan ofizinera eta esan nire mobila, eta nago dizu! Roberto, te quiero! Roberto! Zuekin, ¿cómo pudiste hacerme esto a mí? ¡Txalo bero bat! Zoragarria. Eba, guztiek kantatu ondoren iritsi da, markatu. Gaurko lau favoritoak hauetxek dira. Sarai, Jorge, Leo, eta Lorena, txalo bero bat. Eta hauetatik, epaien nominazioetatik aske dagoena, Jorge, pasa Mercedes.
Kristina, altxa! Zaiguzu mesedez, zertan aritu zaren pentsatzen, kantatzen ari zinen bitartean. Zeure erruz, geure telebistaiko ikusleak, telebista itxaltzea edo komunera ekitera joatea lortu duzu. Nominaturi zaude, ez du sentitzen, merezita duzu. Ismael, altxa mesedez. Gaur ez duzu ondo abestu eta astean zehar ez zara ondo ibil. Beraz, asko sentitzen du, baina nominatori geratzen zara. Sarai, kantatzeko gaitasuna duzula badakigu, baina gaurko galan gehiago eman zenezake. Dena dela, astean zehar lana egin duzula ikusi dugu, beraz, igaro pasarela, aurrera! Mesedez, Loren. Gaurko galan oso ondo kantatu eta oskatu duzu eta hau esan ondoren aurrera pasarela, zorionak. Altxa, zure gaurko emanaldia patetikoa izan da. Produktu kadukatua zara. Nominaturi zaude, hori argi dago, eta ez pentsa zeure lagunez salbatzen bazaituzte ondo kantatu duzulako izan dani. Leo, altxa mesedez. Oso ondo egin duzu gaur arratsalean. Lan egiteko gogoarekin ikuste zaizu. Beraz, aurrera pasatu. Gaurko galan ez zaigu iruditu goizki kantatu duzunik, baina oteko garai hauetan maila handiago askatzen dizuegu. Beraz, asko sentitzen dugu, baina nominaturi zaude. Dena dela, hurrengo galarako saiatuz gero lortuko duzu, animo! Vanessa, zure txanda da. Gaur oso ondo kantatu eta astean zehar lan ondo egin duzu, honen ondorioz gurekin jarraituko duzula esan behar dizut. Aurrera, zei horrela animo! Ikusi dugu, eta hauetxek dira gaurko lau nominatuak. Mercedes, Eba, Kristina eta Ismael. Hurrengoan jakingo dugu zein geratzen diren akademien eta zein joango diren. Ordu arte, hurrengo arte eta gabon zoriontsua izan.